eraikin honetako azalerari, fatxadari, babesa kentzea onartuko da, eta salatu behar dugu lehenengo gauza da, gai hau udaletxeak nola tratatu duen. Hasiera batean esan zigun, gai hau txikikeri bat zela, ez zeukala inungo eraginik hiria, eta oso tramite erraza zela hiria aholku batzordean onartu behar zena. Zer gertatzen da? Behin, babesa hau kentzen saiola eraikinari, hemen gertatuko dena izango dela da, eraikina bota egingo dela, eta luxuzko 48 etxebizitza eraikiko direla. Beraz, lehendabizi salatu beharrekoa gardentasun falta. Eta ari direla, Bilboko udaletxearen aurka doazen interes horiek iskutatu nahian, badakite operazio hau kaltegarria dela Bilboko udaletxearen zat. Eta horregaitik saiatzen ari dira, bai ustailean eta bai modu arin batean gainditzen udaletxean eman beharreko tramite guztiak. Hemen zekortatzen ari da, planteatzen dutena da, adok egindako txosten baten bitartez, eraikin honek amiantoa duela, eta horregaitik babesa kendu bat zaiola. Baina, saltzen ez dutena da, etxebizitza hauek egiteko dituen astarroa arduti promotorak, ez duela ezer ordainduko erabilpen edo eraikin berri hau eraikitza gaitik. Eta zer gertatzen da, bulegutako eraikin bat edukitzetik etxebizitzak edukitzera, ba, etekin handia sortuko dizkiela promotore horri, eta legean esartzen duela, etekin horren zati bat udaletxeari ordaindu behar zaiola. Baina, eta ulertzen ez dugun arrazoi batengatik, udaletxeak ez du gai hau beste hau modu batean kudeatu nahi, etekin hori kobratu ahal izateko. Guretzako, erabat onartezina eta ulertezina den zerbait. Baina noski gai hau aspalditik dator. Gogoratuko duzuen moduan, aurreko urtean, ustailean hain zuzen ere, Bilboko udaletxeak 25,5 milioi € Iberdrolari ordaintzea onartu zuen. Eta operazio hau, Iberdrolaren egoitzaren trasladoren beste ondorio bat da. Baita ere, kasu honetan, Bilboko udaletxearen zat kaltegarria izango den operazio batean. Bere momentuan, guk salatzen genuen, momentu honetan udaletxean dagoen araudia, hirigintza araudia kaltegarria zela udaletxeko interesentzat. Eta ez zuten onartu nahi izan guk planteatzen genuena. Baina, 2003ko ustaileko udalbatza horren urrengo egunean aldaketa batzuk egin zituzten araudian. Guk esaten genionari arrazoia emanez. Baina ez zuten guztia aldatu. Eta oraindik bulegoko eraikinak etxebizitzako eraikina izatera pasatu daitezke, inungo tramite legalik egin gabe. Eta noski, gaur egun oso argi dagoena da, etxebizitza batetako eraikinekin, etekin asko handiagoak atera aldirela bulego eraikin batekin baino. Eta guk galdetzen ginen gure buruari, hau kasualitatea da, edo zer dago honen atzean. Eta kontua da, enteratu garenean nortzuk diren promotoreak, nortzuk diren operazioen atzean daudenak, ohartu garela benetan EAJ zer ari den planteatzen eraikin berri honetarako. Operazio honetako astarloa gardoki merkantilaren atzean dauden pertsonak aski ezagunak dira hirigintza moduan eta aski ezagunak dira EAJ-rentzat. 2006. urtean, prentzan ateratako hainbat artikuluetan ikusi ahal izan dugu nola EAJ-ko gobernuak bere momentuan rekalifikazio berezi batzuk egin zizkieten pertsona hauei berdinei. Eta guk ikusten duguna da bere momentuan bakio, beraiei trato berezi bat eman zitzaien moduan, hemen Bilbon berdina egiten saiatzen ari direla. Bestela, ez dago beste azalpenik. Eta gainera ikusi duguna da EAJ-ak funtzionatzeko mundu berdina daramela azkeneko 30 urtetan. Ez bakarrik Bilbon, baizik eta baita ere esan bezala Bakion, baita ere Zornotzan, baita ere ikusi dugu AHT-aren obrekin eta hiriko parlamentuan jorratzen diren hiriko kasuekin.